Agian faltan bota duzue ez agertzea txertatu menuan soinu bat txertatzea. Ez da agertzen, baina ikusiko dugu nola txertatu ahal den soinu bat. Hasteko, soinu hori egon behar da gure Driven karpetan. Ziurtatu beti kontuarena, kontu berberean zaudetela, eta gure Driven gordeko dugu soinua. Nik hemen badaukat bat, bale, hau berdin da. Hau jarriko dugu, Sidney O'Connor edo, eta hasteko ikusiko dugu ondo partekatuta dagoen. Hau oso importantea, gero ikusiko dugu partekatzen denean, zitea edo, ikusiko dugu hor bertan jartzen ditugun dokumentuak, barruan jartzen ditugun dokumentu guztiak, partekatuta egon behar dira baita ere. Personalak baldin badira, sitean bisitariek ez dituzte ikusiko, gero ikusiko dugu hobeto. Baina bueno, partekatuko dugu soinua, eta beti bezala aurreratuetan egingo dugu, momentu honetan pribatua da, nik bakarrik ikusi edo entzun ahal dut, orduan behar bada bisitari batek ezin izango du entzun, nahiz eta sitean egon. Hori aldatuko dugu eta jarriko dugu normalean aktibatua, publikoa sarean. Gordeko dugu eta hemen bertan daukagu esteka, partekatzeko esteka. Kopiatuko dugu, kopiar, eta eginda. Bueltatuko gara gure sitera eta kapsulatu aukera erabiliko dugu berriro. Eta hemen U R L-aren arabera, kopiatu dugun U R L-a. Itsatsiko dugu, pegar, eta txertatu. Hemen bertan agertuko da soinua, beti bezala leihoa pixka bat txikitu ahal dugu edo nahi dugun moduan jarri, eta orain frogatzen badugu, egiten badugu orain egingo dugu froga hemendik, aurre bistatik, eta gainean sakatzen badugu, hasiko gara soinu hori entzuten. Behar bada zuek ez duzu entzungo, baina nik bai, entzuten ari naiz. Bai. Soinuarekin amaitzen dugu, txertatu ahal diren gauza guztiak. Hemendik aurrera ikusiko dugu nola, partekatu zitea eta importantea nola kudeatu ondo barruan dauden dokumentuak.